Egunon lagunak, gaur da 8. eguna. Astelena da gaur. Hasi da astea bai. Zer moduz abiltzate, zer moduz etzetik, gauza asko egiten ari zarete? Bani begira gaur goiz esnatu naiz, gero lan egin behar dudalak ordenagailuan. Eta lehenengo eta behin, Alain zoriandu behar dugu, gaur bere urte betetzea da. Alain! Zorionak maitia! Juditen gelakoak marrazkitzo bat egin beharko diozue, bai? Gero bueltatzerakoan berari emateko, bale lagunak? Eta gaur ere Patriren urte betetzea da. Patri da eskolako andereño bat. Eta igual ez duzu ezagutzen, baino bi seme alaba ditu. Bat Markel, 2 urteko gelan dagoena, eta bestea Izaro, Oianeren gelan dagoena. Orain ezagutzen duzue? Bueno, biei zorionak eta oso egun polita pasa bai. Gaur ipuin superpolit bat ekarri dizuet begira. Nire besoetan. Ezagutzen duzue? Gelan kontatu izan dugu. Bueno, egun hauetan Anai Arrebekin denbora pilo bat pasatzen ari gara. Eta batzutan aspertzen gara, txikiak direlako, edo handiak direlako, edo zirikatzen gaituztelako, eta horregatik, ipuintxo hau kontatuko dizuet, bale? Begira. Nire besoetan. Ui! Pinguino txiki bat, begira. Eta panpina dauka. Hemen da! Jaio da Markel, Lontxoren anai txikia. Begira, bere zehazkan dago. Lontxori Markel ez zaio asko gustatu. Amatxo, betirako geratuko da hor zehazkan, ez da? Ez, esan dio Amatxok, azten denean ez da egon beharko bere zehazkan. Lontxok ez du nahi Markel hortik ateratzea. Eta, Amatxo, nun sartuko dugu Markel txikia? Nere logelan ez, Nere logelan ez dago tokirik, Eta, Amatxo, ipuin bat kontatzen dugunean, ez dago zure belainen gainean toki gehiago Markel txikiarentzat, Bakarrik dago tokia niretzat. Ez dakit nola egingo dugun. Eta, Amatxo, lo egitera joaten garenean, zure besoen artean bakarrik dago tokia niretzat. Markel oso txikia da, eta besotan hartzen baduzu, irristatu egingo da eta erori egingo da. Hemen ez dago tokia berarentzat, Amatxo? Eta aitatxoren zorbalda gainean igotzen naizenean? Bakarrik dago tokia niretzat, Gainera Markel oso txikia da, eta erori daiteke. Ez dago tokia berarentzat, bale, aitatxo? Eta Amatxo, aitatxo, zuekin paseatzera joaten naizenean, Amatxo albo batean eta aitatxo beste alboan egongo da. Eta zer egingo dugu Markelekin? Markelentzat ez dago tokirik. Arazoa daukagu, Amatxo, egia esan da, ez dakit oso ondo nun sartuko dugun pinguinokume hau, Ez dago tokirik inon berarentzat. Batean, Markel esnatu egin da. Eta negarrez hasi da. Lontxo pentsakor gelditu da. Amatxo, badakit nun jarriko dugun Markel? Nun jarriko dugu maitia? Nire besoetan! Nire besoak? Markelen neurrikoak dira. Eta hala bada, edo ez bada, zar dadila kalabazan eta atera dadila zuen etxeetan.
Gustatu zaizue ipuina? Bueno, badakizue. Molestatzen bagaituzte anai edo arreba txikiak, aguantatu beharko ditugu, bai. Beraiek ere aspertuta egongo dira. Eta elkarri asko maite behar diogu, bai. Bueno, laguntzoak, egun zoragarria pasa, Alain eta Patri oso ondo ospatu zure urtebetetzea, bizkotxo ederra egin, eta bueltan bezarkada erraldoi bat emango diogu elkarri, bale? Agur lagunak, maite zaituztet.